Frantziako gobernuak erretetaren erreforma bidez, Frantziako gobernuak erretetaren erreforma 49.3 artikuluaren bidez onartu ostean Asamblea Nazionalak gaur aztertuko ditu Emmanuel Macron presidentaren kontra aurkeztu dituzten bi zentsura mozioak. Liozentristak aurkeztu du horietako bat, Bertrand Pancherrek eta beste 90 legebiltzarkidek sinatu dutena. Marine Le Penek beste bat aurkeztu du eskuin muturraren izenean, baina esan du Liotena babesteko prest daudela. Arratsaldeko 4etan aztertuko dituzte. Frantziako Konstituzioaren 49.3 artikuluarekin bozketari gabe, erreteta 62 urtetik 64 atzeratu du Macronen gobernuak. Honen aurka istilu larriak izan dira azken egunotan, eta gaurkoan ere protestekin jarraitzen dute sindikatuek goizean esaterako 40 minutuz blokeatu dute Biriatuko ordainlekua. Protestariak ondoren Hendaiako intzura industrialdera joan dira eta horra sartzeko bidea blokeatu dute ere. Horrez gain gaurkoan hegaldi batzuetan ere aditu deitua da greba eta ostegunerako protesta egun handi batera deitu dute Frantziako sindikatuek. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Frantziar eta Espainiar estatuko pentsio erreformek jarraitzen dute egunotan hizpide izaten eta gaiari heltzeko. Aiara Deurreta kazetaria dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Aiara. Ez da egiten zuten diazun, Aiara? Nik ez du ezadituten zuten, ikus ezagunea aurrera jarraitu dezakegun beste kontu batekin, beste kontu batekin baino ez, erretretan euran mozio zentzuraren inguruko eztabaidari nola helduko zaion gaur ikus dezagun bideoa. Aussi, sur le fondement de l'article 49, alinéa 3 de la Constitution, j'engage la responsabilité de mon gouvernement sur l'ensemble du projet de loi de financement rectificatif de la sécurité sociale pour 2023, modifié par l'amendement de coordination communiqué à l'Assemblée nationale. Tira, oraingoan Aiararekin bat egin dezakegun, aupa Aiara. Tira, badirudi ez beraz, aurrera jarraituko dugu, izan ere Espainiar estatuak egin asmo duen erreformaz motz gelditzen dela, aldarrikatu dute pentsiodunek, astegunetan egin dituzten mobilizazioetan ikustitzagu iruditan. Titularretan agertu dena izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dela gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean, izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad konbibenzial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen, eta aplikatzen zitzaigun pertsona bakoitzari. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Beste pankarta bat hemen dugu, ez eskuaren legeari. Etxako, EH Bildua akordio bat lortu du, hobesten du, emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat,
baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen Eta protestak aipatu ditugula, Osakidetzako garbik eta azpikontratetako langileek 2 asteko greba abiatu dute gaurko egunarekin. Apilaren bira arte LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deitu dute lan uztean. Euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologatzea aldarrikatzen dute ikusi. Argi eta garbi adieraziko diegu bai enpresei, bai Osakidetzako zuzendaritzari, homologazioa ez dela ukitzen. Ziur gaude mobilizazioaren eta borrokaren bidez lortuko dugula. Bezalaze gaudela. Gure hitzarmena, gure lan baldintza Osakidetzako langilei homologatzea helburu bezala ditu. Zergaitik Euskal Administrazioa sektore maskulinizatako Bizkaiko metalaren kasuan implikatzen da, eta bizkarra ematen du lan gaztakaren protagonistak emakumea garenean, 3 mailako langilean algara, ez aldaki Euskal Jaurlaritza bere jarrerak emakumei erabateko prekarietatera kondenatzen gai. Bestelaetik Nafarroa joko dugu orain protestak izpeitugula aprobetxatuta, izan ere osasun bidea indartu dezatela eskatu dute Iruñan, ehunka herritarrek asteburuan Iruñan egindako manifestazioan hain zuzen ere salatu dute, Nafarroako gobernuak hitz hutsak baino ez dizkiela eskaini, eta martxoaren 23ko greba deialdiari eusten diotela azaldu dute. Ikusten dugu orain arte hartu diren neurriak oso eskasak direla, bakarrik zenbait profesionalendako mesederako eginak daudenak, eta horregatik pentsatzen dugu neurri sakonak hartu behar direla, bai sindikatuekin eta baita ere parlamentuan orain hartu diren erabakiak guretzat dezepzio, nolabait esateko dezepzio txiki bat izan dira, hartu diren akordioak ez direlako nahiko beharrezkoak diren neurriak asetzeko. Gurea da indarra, gora guztion osasuna eta lan baldintza duinak guztiontzat. Gaizlatuta berriz etxerat elkartak jakinarazi duenez, Sebas Gurtubai eta Zigor Blanko euskal presoak aske geratu dira 20 urteko espetxaldia betetan. Bilbokoa da Gurtubai eta Trapagarangoa Blanko 2003 urtean espetxeratu zituzten biak ala biak, 20 urteko kartzela zigorra ezarri zieten, 2001ean Portugaleten etako zenbait kiderekin batera ertzaintzaren patrulla baten kontra, molotov koktelekin egindako eraso batean parte hartzea egotzitan. Bi euskal presoek aspaldi bete zituzten zigorraren 3 laurdenak eta baldintzapeko askatasuna eskuratzeko eskubidea zuten, haatik Espainiako Auzitegi Nazionalak ezarritako zigorra osorik bete arte ez dituzte askatu. Darokako espetxean zegoen Gurtubai eta Basaurikoan Blanko. Ordea Foro Sozial iraunkorrak etorkizuneko erronkei aurre egiteko 12 ikaskuntza utzita amaitu du bere ibilbidea kursalean, 6. eta azken Foro Sozialeko amaiera agerraldian Agus Hernan eta Nekane Altzelai eledunek adierazi dute foroaren ibilbidea oso emankorra izan dela, baina nabarmendu dute oraindik urratsak geratzen direla bizikidetza demokratikoa eraikitzeko bidean. Gaur Donostiatik 2023ko martxoaren 18an Foro Sozial iraunkorrak agur esaten dizue. Mila esker gure ondoan izategatik eta izan zaitezte bakezaleak. Mila esker eta beste bat arte.
Foro soziala duela 10 urte lanean hasi zenean oso egoera zailean geunden. Ordutik ona egindako ibilbidea zaila eta neketsua izan da, baina eragile guztiak aitortzen duten bezala oso emankorra. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude. Honekin nazioartera salto Irakeko askatasuna operazioa jarri zioten izena, baina halakoetan ohi den moduan izena eta izana ez diren bat etorri operazioa okupazio bilakatu zen, balizko askatasuna hondamendi eta Irak munduko estatu ezegonkorrenetako bat. 20 urte bete dira hain justu Ameriketako estatu batuetako armadak George Bushen aginduei erantzunez Irakeko inbasioa hasi zuela. 2 egun lehenago Etxe Zuriak 48 orduko epea eman zien Irakeko presidente Saddam Husseini eta haren bi semei amore eman eta herrialdetik irten zitezen. Ultimatuma baino gehiago erasoaldiaren iragarpena izan zen hura. Eta gurera bueltan urte luzteko borrokak eman du fruitua sehaskako ikasleek euskaraz egin ahal izango dute aurten brebetaren zientzietako azterketa. Hala iragarri zuen herenegun Vicente Bru Frantziako Asambleako diputatuak sare sozialen bitartez hezkuntza ministroak hartutako erabakia atxelotu zuen berak eta adierazi euskara hutsean eskaintzen den hezkuntzari aitortza justua egitea dela. Datorren ekainaren 26an eta 27an izango da brebeta azterketa eta orduan egin ahalko dute sehaskako ikasleek zientzietako proba euskaraz. Egoera larria da. Dakizuen bezala probetan zientzia frogak euskaraz pasatzeko baimenik ez dugu eta iraganden urtean ez dira zenduan urtean. Hori ez da ulertzen. Aldiz euskaragoan darabil gula, pantaiak euskaraz ekimenak sortu berri dituen abesti eta bideoklipa aurkeztu ditu orain gutxi. Ekimenaren aldarrikapenak 4 haizetara zabaldu nahian, hainbat musikari eta aktore ezagunek hartu dute parte, Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko abestian eta jada eskuragarri dago sarean. Euskara pantaietara eta pantaietan euskara, horixe nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak 4 haizetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatuz. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestian, pantaiak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek parte hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantaiak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen.
2021 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikus zitezkenak. Horrez gain zinemetan ere euskara bigarren mailan zegoen, eta telebistan sare sozial edota bideo-jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan, lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu Euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde implikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma bat sortzeko lanean ari dira. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta Oraindik baina asko dago egiteko, eta erakundei pantaietan bereziki zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik. Horrekin batera, lege horiek zaintzez arduratuko den ikusentzunezko kontseilua ere beharrezko dela azpimarratu dute. Gaurkoan iragartzeko izan ere, gaur bertan aurkeztua izan da Paradisu Zinema lehen musika beka. Hain justu, Elkar musikako Andres Kamio dugu kameraren beste aldean. Beka berri honen bueltako informazio gehiagorekin. Kaixo, Andres? Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, tira ba, hasteko kontaiguzu zertara dator Paradisu Zinema lehen musika beka hau ez, zergaitik sortu duzue? Bueno, da ide bat, aspaldik neukala hor buruan bueltaka, eta, bueno, orain izan dugu aukera gauzatzeko, Inigo Muguruza musikaria gogoan, eta pizkat, omenaldi xume bat egiteko asmoarekin zabaldu dugu beka. Esan behar da, ez gaudela bakarrik, Antxeta Irratiak eta Euskal Herria Zuzen Festivalak bat egin dute gurekin, beka honen inguruan eta hiruon artean zabaldu dugu deialdia gaur. Eta nori egiten diozue dei beka honekin, ez? Zergaitik eta norentzat? Bueno, beka bideratuta dago talde baten lan berri bat bultzatzeko eta bueno, 10.000 euroko balioa du. Erdia bideratuko da grabaketa bera egitea gure estudioan eta beste erdia argitaratzeko eta sustapena bultzatzeko eta hori eta gero 2024an irabazlea edo bekaduna aukera izango du parte hartzeko Euskal Herria Festivalean. Bai ez, eta gainera omenaldi bat badela esan duzu lehentxeago, ez? Paradisu Zinema izen abera jarri diozue. Tira ez, honen atzean edo honekin zer mezu da zabaldu nahi duzuena omenaldiaren horri tiraka? Bueno, Inigoren gogoan izateko, familiarekin eta lagunekin hitz egin da gero, mundu guztia ondo ikusizun ideia, zela modu bat bere izena eta bere lana jarraitzeko aldarrikatzen, musikari aparta izan da, pertsona zoragarria, eta, merezitako omenaldi xumetxo bat, besterik gabe. Bai ez, eta kontatu diguzu badela zabalik dagoeneko deialdia bera, urrengo fasea, beraz, edo zein izango da, edo behintzat ez nolako itxira emango diozue gero edizio honi? Bueno, gaurtik aurrera, ekainaren 30 bitartez, zabaldu dugu epea guri helarazteko proposamen musikal horiek. Horretarako ireki dugu elbide elektroniko bat, da Paradisu Zinema beka bildua elkar.eus, baita ere bidali daiteke formato fisiko batean elkar argitaletxera, inongo arazorik gabe. Eta behin epe hori amaitzen delarik, Euskal Herria Zuzen Festivaleko arduradunek, Antxeta Irratikoek eta elkar disketxekok osatuko dugu epaimahai bat.
Eta asmoa dugu iraiaren 15ean publiko egitea nori izan den irabazlea hortik aurrera, ziko litzateke ekoizpen prozesu guztia, grabaketa, eta asmoarekin igual argitaratzeko datorren udaberrian, eta lotzeko datorren urteko EHZ-etako festivalaren ospakizunarekin. Zabalduko dugu ere interneteko puntu hori bertan jendeak informazioa ikusi nahi baldin badu, jarraituko dugu gertutik Andres bilbidetxo hau, edo fase bakoitzak zer ematen duen, epaimaitik eta aurrera baita ere, beraz eskerrik asko informazio gurekin partekatzearen eta hoizixe, adi izango gara, eskerrik asko. Zuei kaso egiteagatik, mila esker. Eta kulturarlotik kirol arlora egingo dugu orain salto, izan ere kirolen bueltako azkenei heltzeko Ane Urkirik aztaria dugu kameraren beste aldean, kaixo Ane. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, asteko futbolari erreparatuko diogu, izan ere Realak irabazi du Alavesen aurkako Efeligako 22. jardunaldiko Euskal Derbia 6 eta 5 emaitzarekin gainera, ez nola igaro zen partida hori eta zer da nabarmentzekoa? Nabarmentzekoa gol festa haundixe hon zala, ikusliantzat agian entretenigarrixa, entrenatzaileantzat eurak adirazi zeuen bezala, esako gustatzen nolako horren beste gol egotia partidotan, nahiz izateu kontrolpian eukitzia, eta alde horretatik entrenatzaileak, Natalia Arroyo gazi gozo, 3 puntuak eskuratu zalako bere taldiak, eta Inigo Juaristi, 5 golein zubietan, eta porrota jaso zoalako, eta nabarmentzekoa, derbi baten, normalian ez da bikoa hainbeste gol egotia, gaina hori bitaldien aldetik, Realak 6 eta 5 irabazi zion Alavesi, jaitsiera postuetan dauan Alaves, esan bezala, ate aurrian asmatu zoan noengoan Inigo Juaristi taldiak, baina areriguak geixo asmo zoan, eta ezin izan zion jarraipen eman, aurreko hastian eskuratutako garaipenarekin, eta orduan jaitsiera postuetan jarraitzen dugu Alavesek, ala ere, badak, hagoen dio jardunaldi batzuk falta dira, eta salbazio ez da oain dio ezinezkoa, eta Realan aldetik nabarmentzeko 6 golein zitxula, behingoz ate aurrian finu bizala, baina oain dio ere defentsan kaitz batzuk eta geixei ematen doan sentsazio horrekin ez, azkenian Reala eta Alavesen arteko aldia nabaria da zelkapenian eta taldian ere bai, taldian komposizioan, eta azkenean 6 eta 5 irabaztia, etxian 5 gol jasotzea, ez da atsegina, eta Nataliak hori nabarmendu zen, baina esan bezala garaipena eskuratu zen, bihar zoan Realak ere, eta 8. postuan jarraitzen dugu. Jardunaldi, esan. Ez, aipatzera ni joan ez, justu, asteburu berean Atletikek bestaldetik galdu egin duela, ez da, ne? Bai, hori da, Atletikek larunbatean jokatu zen Madrilen, Madrid CFF taldia aurka hemen ere golak egon zian, eta Atletikek porrota jaso zoan 3 eta 2 Madrid CFF-ren aurka, eta bola txarrian, bigarren porrota jarraixan zurigorriena, jaitsiera postuak 5 puntuta doz, ez da gitxi, baina egisa da porrot bat, eta Alavesek edo Betisek irabaztian, zurigorriak pixka sufritxuko duela denboraldiko azken txampo honetan, espaldin badeue bolada txar hori iraultzen. Eta futbola alde batera utzitan, Betionakek irabazi du Zuazoren aurkako derbi lehiatua, hor tentsioa ere izan dela aipatu da, ez da? Bai, hemen tentsioa, jaitsiera postuak saiesteko borrokan dozelako bi taldiak, Betionakek irabazi zuen azken jokaldixan Lindi Txaptxetek asmo zoalako eta Zuazok urrengo jokaldixan ezoalako asmatu berdinketa bada ere lortzeko. Eta esan bezala, Zuazo ja ezin deus aiestu jaitsiera fasia jokatuko doala, ezinezko daka 8. postu hori. Betionakek, oain dio, badak aukerak, 13 puntu daka eta Gijonek 18 daka, okerrez banabil. Eta, 3 jardunaldi falta dira, 6 puntu jokuan aukerak euki badaka, 8. postu horretan iristeko, zaila daka, baina hemen nabarmentzeko jaitsiera fase horretarako lehia honek sekulako garrantzise eukizoan, ze jaitsiera fase horretara juten dira 4 talde, eta bertara arrastratzen dugu lehia zuzenetan eskuratutako puntuak, hau da, kasu honetan Betionak klasezarren eskuratutako 2 puntuak, 2 puntu baino geixo diala esan lehike. Ez dialako soilik 8. postu horretara bidian, pauso bat eman doala, baina urrengo fasera bidian, lehia honek
honetan eskuratutako 2 puntuak arrastratukeu. Eta oraingo sailkapena dauan bezala kontuan hartuta, da Granollers, Betionak, Zuazo eta Rioja doz azken lau postu horretan, Betionak 7 puntu eramango zitu jaitsiera fase horretara, gero elkarren aurka jokatu behar dugu. Zuazok 3 puntukin, beha da puntu gutxien eskuratu dana lau 3 arerio horien aurka, eta beraz, esan litek Zuazok ondoa josoala, eta Betionak ekuratx garrantzitsu bat eman zoala, hurrengo urtea begira. Gero egisa da, jaitsiera fase horretan partidak ere jokatu egin behar diala, eta irabazi egin behar diala, baina urratx garrantzitsu bat eman zoan Betionakek, abantaia batekin behintzat juteko esan bezala. Oain, dauan bezala sailkapena junezko jaitsiera fasera 7 puntu ikusoan Betionakek, 5 Granollersek, 4 Riojak eta 3 Zuazok, beraz, urratx garrantzitsua. Hala da, bai, eta gero beste lerroburu batzuei helduta, Helene Alberdi izan da azkarrena, Oñatiko duatloiaren 30. edizioan, ez da, nola igaro da duatloia bera? Bai, duatloia Helene Alberdik irabazi deu, triatloian iaz oso emaitza onak eskuratu zitsun bilbotarrak, eta beak aipatzen deu negua triatloiko kirolarientzako gogorra izan hori dela, eta beraz, duatloiak inprestatzen dira, triatloiko denboraldi horretara, eta gehiago esan da, nahiko dominau edo bai fase danetan lehenengo postuetan pasau zan Helene Alberdi, eta beak irabazi zoan 2 ordu eta 11 minutuko denborarekin, bigarren izan zen Enara Oronoz, 2 ordu eta 13 minutuko denborarekin, eta podiuma osatu zen, Bezaide Aztobizak 2 ordu eta 22 minutuko denborarekin. Eta lasterketekin mukatzeko, mendian Oiana Azkorbe Beitiak irabazitu Euskal Kopako lehendabiziko proban, ez da? Bedian izan da? Bai, kolazio egunean ospatu da Euskal Kopako lehenengo jardunaldi hori, eta beraz Oiana Azkorbe Beitia garaipen honekin lider da, sailkapen horretan. Oiana Azkorbe Beitia ere urtia pasala beti do lehen lerruan, eta baino demostratzen du denboraldia oso ondo hasi doala, 24 kilometroko ibilbidea zan, ez da lehen aldixa Oianak lasterketa hau irabazten duana, ondo ezagutzen dugu ibilbide hau, eta badeinoarra nagusitu zen aurtengo edizioan bai. Kasu honetan 2 ordu eta 22 minutuko denborarekin iritsi zen helmugara, eta podiuma osatu zegoen Ainara Urrutiak eta Oiana Zubillanak. Ondo da, Ane, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, esker mila eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat. Eta 12:00 iristear direla, hemen utzi behar dugu gurean gaur magazineko lehenbiziko atala elkarrizketa nagusiari bide emateko. Ez daitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Hemen gaude berriro ere, eskerrik asko berako alkate jauna etorri, eskerrik asko berako herriari, aukera emateagatik hain leku polit eta dotorean guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, 2. edizionen aurkezpena begit. Aspaldian gabiltza ulatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten 39 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzezlan. Kasko azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturik
5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teilatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan eman alizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024an, sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainoa Uri Enteiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera, Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saioa Alkaiz Aguaiar Berriatuera, Maita Izpurua Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komikigintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasabila Bonara. Amabiterdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Javi Asurmendi, Udalbiltzako lehendakaria, ondo etorri? Eskerrik asko, ni esker. Eta gaurkoan, geuretik sortua egitasmoa bera izango dugu izpide, izan ere ikusten nibili gara aurkezpena bera, aurtengo izoko aurkezpena, ezagutzen ez duenarentzako, zer da geuretik sortua? Geuretik sortuak da, Udalbiltzak abian jarri zuen kultur egitasmoa. Hasi ginen 2019-2020an pizka gogoeta egiten kulturgile ezberdinekin. Hausnarketa egiten pizka bat euskarazko kulturaren egoeraren inguruan eta beharren inguruan. Jakin aurretik mundu pandemia bat etorri behar zela. Eta, hasi ginen pizka proiektua diseinatzen. Eta 2021an abiatu genuen lehenengo edizioa. Fase ezberdinak dauzka proiektua, lehenengo fasean pizka bat arduratzen gara herriak, parte hartuko duten herriak lotzeaz, gero baita ere beka deialdi bat ateratzen dugu sortzaileentzat, izena ematen dute sortzaileek eta hortik aukeratzen dira parte hartzen duten beste herri besteko sortzaileak. Esleitzen da sortzaile bakoitza herri batean, hor egonaldi artistiko bat egiten du sortzaileak eta baita ere bitartekaritza kulturala, eta ondoren ekoizten dira lanak. Behin lanak ekoiztuta, aurkezten dira eta hasten gara edapen fasearekin. Orduan, edapen fase horretan, proiektuan parte hartzen duten herri guztietan aurkezten dira proiektuak ekoiztutako lan guztiak.
Eta aipatu duzu ez, pandemiare hortarteko bota duzu ez dakite nolako eragina izan zuen horrek lehenbiziko edizio horretan, mintzat ziurra dena da, bigarren edizio honetan alakorik ez dela gertatuko ez da, eta bigarren edizio bat baldin badago da, lehenbizikoa arrakastatsua izan zela. Bai, espero dezagun, bai, holakorik ez gertatzea bigarren edizio honetan. Bai, pandemia tokatu zitzaigun hortartean, eta pandemiak eragin zigun nagusiki, izan zen konturatzea are beharrezkoa zela, horrelako proiektu bat. Bai, edapen fasean dataren bat bertan bera geratu behar izan dela eta horrelako ezusteak eduki ditugula, baina orokorrean esan dezakegu lehenengo edizioa ondo samar joan dela. Egin genuen amaieran balorazio saio bat, sortzaileekin, herriekin eta lagundu ziguten eragileekin denak batera, elkarri entzuteko, ze problematika edo beharrak oso ezberdinak izan daitezken sortzaileen ikuspegitik edo herrien ikuspegitik, orduan ikusten genuen garrantzitsua zela, udalbiltzatik bai bi ikuspegiak entzutea eta haien artean ere bai entzutea. Orokorrean balorazioa ona izan zen, uste dugu bai herriak, bai sortzaileak eta gu jakina posik amaitu genuela. Eta, bai balorazio saio horretan, zuzentzeko edo gauza batzuk, lehenengo edizioa izan da, beti hobetzeko asmo horrekin, zuzentzeko gauza batzuk atera ziren. Bai ez, eta horrek ikusiko ditugu aurtengo edizioan bertan. Izan ere, ez, aipatu zu zer den egitasmoa bera, baina zein helburu konkreturi erantzuteko sortu zenuten, ez? Zein arazo hori bide emateko? Azteko euskarazko kulturaren egoera eta euskaraz ekoizten zuten eta sortzen zuten sortzailei laguntzeko asmoz, euskarazko kultura sustatzeko asmoz, bai sormena eta bai edapena. Eta gero baita ere, ikusten genuen kultura ezinbestekoa dela herri bezala gure kontakizunerako eta gure hizkuntzarako. Azkenean, gure historiaren zati ikuspegi zientifikoago bat edo historia liburuetan etor daiteke, baina kontakizunaren arlo sentikorra kulturak baino ezin digu eman, eta gauza bera gertatzen da hizkuntzarekin, hizkuntzaren arlo sentikorra kulturak besterik ez digu ematen. Orduan bi zutabe horiekin ere jaio zen proiektua, geuk gure kontakizuna egitea, eta euskarazko sorkuntza eta gure hizkuntza beraz sustatzea. Hortik aurrera, aurreikusten genituen helburu batzuk ere lortu dira edo ikusi ditugu, adibidez kohesioa, proiektu nazional bada eta azkenean lotura polita sortu da sortzaile eta herrien artean, baita ere parte hartzen duten herrien artean, sortzaileen artean, pertenentzia sentimendu bat, esango nukenik inkluso, eta gero baita ere, eman du ezagutzera oso herrialde eta eskualde ezberdinetako kontakizunak Euskal Herriko beste eskualdeetan. Hau da, Nafarrako Riberan sortutako lana, Zuberako Ligiatereira joan da, edo ez dakit, Larrabetxun kontatutako lana Leitzara joan da, eta orduan hor elkar ezagutzaren eta kohesioaren ikuspegitik uste dugu aurreikusita ez geneukan helburu bat lortu dugula. Bai, ez, gainera aipatu dituzun asmo guzti horrei helduta, ez, orain bigarren edizioa bera, eta hor, 22 artista ibiliko dira sortzen, 39 herritan, ez dela gutxi, ez, zer duzu esateko aurtengo edizioaz? Iaz besteko herrik parte hartzen dute, 39 herrik, bai egia dela, oraingo honetan batzuk erabaki dutela elkarrekin parte hartzea, hau da, guk ematen diogu aukera herriei edo parte hartzea bakarka, edo parte hartzea multzo bat bezala, guk tratatzen dugu herri bat izango balitz bezala, hau da, elkarrekin parte hartzen duten herri horretan esleitzen da sortzaile bakar bat eta sortzen da lan bat, eta bai egia dela edizio honetan batzuk erabaki dutela elkarrekin parte hartzea. Eta gainera ikuspegi polita, zeren eta da aurretik lanketa bat duten herriak. Eta lanketa hori edo harreman hori indartzeko asmoz elkarrekin parte hartzen ari dira geuretik sortuaken ere bai. Adibidez, Leitza eta Berastegi Gipuzkoan, Leitza Nafarroan, ondoan daude, harreman naturala daukate,
eta baita ere gauza bera Aierra eta Antxolarekin, Antxola Gipuzkoan, Aierra Nafarroa beheran, urte askotako harremana daukate bi herriek eta proiektuan elkarrekin parte hartzen dute, edo aipa dezakegu adibidez Goierri beran aurreko edizioan parte hartu zuten Lodosak, Mendabia, Sartaguda eta Andosilla, oraingo edizio honetan ere sesma batu da, bosteko hori osatzeko, eta haien artean sortu dute adibidez dinamika bat Purrusalda izenekoa, euskarazko kultura sustatzeko eskualdean, eta herri guztiak indarrak batzeko eta batera jarduteko euskarazko kulturaren sustapenean. Orduan, egia esan da, guretzat ere hori oso positiboa izan da, eta oso polita. Eta une honetan konkretuki, zein fasetan lehen aurretik aipatu dituzu ez, laboratiktasmoen faseak nola diren, orain zertan dira ez, sortzaile guzti hauek? Bueno, lehenengo fasea nola baita esateko amaitu dugu, hau da, ja lotuta ditugu parte hartuko duten herriak, baita ere beka deialdi atera genuen, sortzailek izena eman zuten, aukeratu ditugu 22 sortzaile, orotara bakarka eta elkarrekin parte hartzen duten herri guztien artean 22 multzok osatzen dute, oso ondo aipatu duzun bezala. Orduan, 22 sortzaile aukeratu ditugu, esleitu dugu sortzaile bakoitza bere proposamen arabera ondoen moldatzen zen herrian, eta orain ja hasi dira egonaldi artistikoak, ja sortzaileak hasi dira herrietan egonaldi artistikoiek egiten, eta ja sormen prozesua. Eta egonaldi horiek oraintza aipatu dituzunak ez nolakoak izaten dira, ez? Ezaugarri asko izango dute ez denbora aldetik, baita sentipen atxikimendu aldetik. Bueno, orokorrean 3 asteko egonaldi artistikoak dira, bai saiatzen garela sortzaileak berean ez den eskualde eta alba da herrialde batera bidaltzen. Hor ere helburu ezberdinekin, alde batetik ikuspegi ezberdin batetik Euskal Herriko kontakizuna egitea herri horretan, eta gero bestetik baita ere guztiatzen gara bilatzen oreka bat, eskarmentua eta hasi berriak diren sortzaileen artean, eta uste dugu agian hasi berria den sortzaile batentzat onuragarri izan daitekela beren hortzimuga zabaltzeko eta beren herritik eta eskualdetik ateratzeko. Eta, bai egia dela herri eta sortzaileen artean, sortzen direla askotan oso harreman politak. Horrek eskatzen du, herriaren implikazioa eta sortzaileen implikazioa, orduan hor, maila ezberdinak egon dira lehenengo edizioan, baina bai egia dela oso harreman politak sortzen direla. Adibidez, 12 abonan ere bai, egon zen sortzailea, orain behin proiektua amaituta, jarraitzen dute lanketak egiten sortutako lanarekin, eskoletan, ikastetxetan, eta sortzaileak jarraitzen du harremanetan herriarekin, Leitzan egon zen sortzaileari ere eskatu zitzaion behin proiektua amaituta, ja neurrirako lanketa bat herrian, orduan hor sortzen dira askotan oso harreman politak sortzaile eta herrien artean. Bai, ez, beraz, zibilbidea beraz dela bukatzen behin egitasmoa bukatzen dena nolabait esatearren, ez? Eta gero, 3. fasea egongo litzateke ez, 2024 urtean garatuko litzatekeena, hor zein da asmoa? Bukaera emateko edo? Bai, hor behin lanak ekoiztuta daudela, aurkezten dira lan guztiak, egiten da normalean aurkezpen orokor bat, eta hasten gara edapen fasearekin. Orduan, edapen fase horretan, printzipioz, edizio honetan ekoiztuko dira 7 eleberri motz, guztiak argitaratuta liburu bakar batean, 4 film labur, 3 antzeslan eta 6 komiki. Orduan, egiten duguna da lan horiek aurkeztu parte hartu duten herri guztietan. Aurten bai, egin dugula aldaketatxo bat aldaketa pare bat, iazko edizioarekin alderatuta. Lehenengo, iaz aurkeztu genituen lan guztiak parte hartzen zuten herri guztietan. Hor suertatu zitzaizkigu egoera ezberdinak herrien partetik. Batzuetan gain programazio bat, eta beste batzuetan txikiegiak baziren, arazoak programazio hori aurrera ateratzeko. Orduan, bai eman dugula aukera edo zirkuito osoa edo zirkuito erdia egiteko herriei. Eta gero bigarren aldaketa da erakusketa bat ere egingo dugula, komiki gintza eta literatura eta orokorrean guretik sortuak proiektuaren inguruan, ibiltari egongo dena herriz herri.
Eta nola saugarritzen da halako erakusketa ibilgarri bat edo? Bueno, oraindik ari gara diseinu fasean, ze hori etorriko da 2024an, baina ideia da oso simplea egitea. Panel batzuk ekoiztea, kartoi plumas, horrelako formatu batean, hainbat panel, eta egitea kopia ezberdinak, herrien artean mugitu ahal izateko, eta bidaltzea herri batetik bestera, eta nahi duten lekuan udalerriek badaukate aukera erakusketa hori jartzeko. Eta lehenxago, komiki gintza bera aipatu duzu, hau bada diziplina berria, aurtengo edizioan sartu duzuena, zer duzue hortaz esateko, zergaitik erabaki duzu orain honetan komiki gintzari ere erreparatzea? Bai, hori da edizio honen beste berrikuntza bat, aurreko edizioan antzerki gintza, sinema gintza eta literatura sartu genuen, eta orain honetan komiki gintza ere erantzi dugu. Zergaitik, beti bezala, kulturgileekin harremanetan gaude beti proiektuaren diseinuan, hasi ginen momentuz esperimentalki aurreko 3 arloekin, eta orain honetan sortzaile eta komiki gintza arloen partetik adierazi zitzaigun garrantzitsua dela arlo hori sustatzea, euskarazko sormena batez ere, eta horregaitik gehitu genuen, eta ez dugu baztertzen etorkizunean ere arlo berriak gehitzea eta proiektu handitzen jotea. Gero bestaldetik aipatu dituzu egitasmoaren asmoak eurak, helburuak eta udalerriak oso presente daude, aurreko edizioa jarraitu genduenok ez ikusten genuen, nola zuk zeuk esan duzu, nola nazio mailako ikuspegia ere badaukan, beraz nazio gintzaz badu, eta gero horretaz aparte udalerrientzako ere zer suposatzen du, apurat fokua eurengan ere jartzak, eta esan bezala, ez dakit Donibanen gertatzen den gauza bat Durango baten ikusia izatea esaterako. Azteko gustatuko litzaidake esker mila ematea parte hartzen duten sortzailei, eta ez bakarrik parte hartzen duten sortzailei, baizik eta kultura eskaintzen diguten Euskal Herriko sortzaile guztiei, eta gero baita ere proiektu honetan parte hartzen duten herriei, esfortzu ekonomiko bat eskatzen du, beraien partetik, kontutan hartu behar da proiektu hau udalbiltzaren aurrekontuaren bikoitza dela. Orduan parte hartzen duten herri horiek gabe ezinezko izango litzateke proiektu aurrera ematea, eta nola ez baita ere proiektu honetan parte hartzen duten eragilei, ze horiek gabe ere ezinezko litzateke besteak beste, Hamaika Telebista, eta baita ere adibidez aurten lortu dugu hiri elkargoaren parte hartzea, eta aurreko edizioan bezala Herrigoraren parte hartzea. Orduan galdu dutaria, barkatu zen hasierako galdera. Herrientzako zer suposatzen duen alako egitasmo baten parte izatea? Gaina kontuan hartu batzuk oso txikiak izaten direla, eta igual beste ez ditugula ikusten beste arlo batzutan. Hori da, eta ekarpen ekonomikoaz aparte eskatzen du baita ere herriaren partetik lan bat, harremanetan egon behar da sortzailearekin, lan egiteko eta egonaldia egiteko baliabideak bilatu behar dira, hor sortzailea eroso abalik eta erosoen egoteko, eta gero baita ere, azkenean da sortzailearekin lotura. Orduan, esfortzu hori eskartzen du bai sortzailearen partetik eta bai udalerrien partetik. Eta gero, lehenxago ere, aipatu izan duzu nola, artak eta kulturak hizkuntza baten imaginazioa garatzeko tresna ere badela, ez da batez ere, esaten zenuen ere historia bera osatzerako orduan. Hala ere, esaten da ere horixe bera aulezian dagoela, ez? Horren irakurketa zein da berez? Hori galdera sakonagoa da, eta gehian emango dizut oso gogo eta pertsonala. Nik egia esan da kultura konsumitzailea, nik kultura konsumitzailea izan naiz, orain arte, guretik sortuak proiektuarekin hasi aurretik, eta egia esan da kultura konsumitzaile bezala ez naiz kontzientea izan, kultura sorkuntzaren eta hor atzetik zegoen lanaz, eta atzetik dagoen guztiaz. Hasi naiz pizka bat kontzientea izaten guretik sortuak proiektuari esker, eta sortzaileekin daukagun harremanari esker. Orduan, uste dut agian nire kasuan gertatu da, eta ez dakit, baina suposatzen dut hori pertsona gehiagorekin ere gertatuko dela, agian ez dugu bere balioan jartzen, kulturak ematen digun guztia, sortzaileek ematen diguten guztia,
Eta ez bakarrik gizarte bezala, hau da, pertsona bezala gure burua eta gure arlo sentikorra elikatzen duten, gizarte bezala elikatzen gaituzte, eta gero baita ere gure hizkuntzari eta gure kontakizunari egiten dioten ekarpena. Eta hori askotan egiten da, era prekarizatu batean, eta sortzaileek egiten duten lanari eta kulturari dioten maitasunagatik. Eta uste du gizartean askotan ez dugula behar beste eskertzen ematen diguten guztia. Bai pandemian agian pizkat kostienteagoa izan ginen, agian pizkanaka gure memoria horre motza da eta pasatzen joaten zaigu. Eta hori esan dudan bezala, autokritika eginez ere bai, administrazio publikoetatik uste dugu ez dugula bermatzen eta ez dugula babesten behar beste kultura sorkuntza. Eta zergaitik babestu behar dugu eta bermatu behar dugu administrazio publikotik? Azteko aurretik esandako guztiagatik, gizarte bezala oinarrizko ondarea da eta ezinbesteko ondarea da kultura, eta orduan administrazio publikoetatik hori zaindu behar dugula uste dut. Gero kultura ahalik eta publikoen izateko, hori ere horretarako ezinbestekoa da administrazioen babesa eta bermea, eta bestetik sortzaileek askatasunez sortzeko, eta ez sortzeko produktu bide komertzialago bat eukiko dituzten produktuak nahi duten hori sortzeko bidea ekonomikoa bilatu ahal izateko. Ideia hori Ines Osinagak adibidez aipatu zuen aurkezpenean, eta esan bezala, nik hau guztia jo naiz gogo eta egiten sortzaileekin landutako urte hauetako harremanari esker, eta bai egia esan da, orain askoz konstienteagoa naizela, orain dela urte batzuk baino horre guztia suposatzen duen. Ez, izan ere Euskara beraren egoera ez da xamurrat, ikusten ditugu epai ezberdinak egunero ez bada, eta hor sartzen da ez justo kultura eta artearen ataka, bera, eta gainera horrekin ere ez memoria gordeko duen historia eraikitzeko beharra ikusten duzuen baita esateko hor zein egoeratan aurkitzen gara? Azkenean kontutan hartu behar dugu, gu garela bi estatu handien artean dagoen herri txiki bat, estatu horiek asko inbertitzen dute, bai beren hizkuntzaren sustapenean kulturaren bitartez, eta bai kontakizunaren, eta bai inkluso gure kontakizunaren, kanpotik datorren kontakizun baten ekoizpenean, 11 adibide ditugu hortik, eta arduan nik uste dut, aurrekoarekin lotuta ere, eta aurrekoari gehituta, herri bezala eta horretarako ezinbestekoa da administrazio publikoen laguntza, gure kontakizuna inbertsioa, azken finean, hori da estatu handiek egiten dutena, herri bezala gure administrazio publikoek inbertitu behar dute, inbertitu behar dugu, gure kulturan, gure kontakizuna geuk egiteko, eta gure hezkuntza indartzeko eta sustatzeko, eta arlo sentikor hori sustatzeko. Azken finean, haserretu, maitatu, sentitu nahi badugu euskeraz, behar dugu kulturak eskantzen digun hizkuntzaren arlo sentikorra. Bai ez, beraz aipatu dituzun arrakalekin, eta egiteke geratzen denarekin egoera aldatzeko mezua instituzioei, ez, helaraztea? Bai, udalbiltzatik eskularru hori, kulturgintza arlotik eskularru hori hartu genuen, oso erasumean, gu oso erakunde sumea garelako, eta gure aldetik esatea, gure ateak erabat irekita daudela, hor nahi duten udal guztiek, eta gu ate joka gabiltza askotan zentzu horretan, eta nahi duten instituzio, eta nahi duten eragile guztiak, batzeko proiektura, elkarrekin indarrak batuta proiektu handiago bat eta gehiago egin aldugu zentzu horretan, eta arduan gure ateak erabat irekita daudela, proiektura batu nahi duen, edozein eragile, elkarte edo erakunderentzat, eta baitare animatzen ditugu bestelako erakundeak, beren aldetik ere, nahi badute, kultura eta euskarazko kultura batez ere sustatzeko gure herrian. Bai udalbiltzaren ikuspegitik ulertzen dugu arazo nazional bat dela, euskarazko kultura sari gara, orduan irtenbide nazional bat eman behar diegula, hori garbi daukagu, eta gero baitare usten dugu eskala lokala oso egokia dela, proiektu honen bitartez ikusi den bezala, eskala lokaletik proiektu nazional baterako saltu hori. Hor beste gogo eta bada, baina askotan ulertzen dugu udalgintzan gaudenok, udalgintza gure
udalerriaren eguneroko kudeaketa eta gure udalerriko mugetara mugatzen dela, errepikapena, baina udalgintza politika egiteko modu bat da, eta konturatu behar gara gure udalerrietako mugetatik begirada altzatuta egin alditugula elkarrekin oso proiektu interesgarriak eta maila nazionaleko proiektuak. Horren adibidea da geuretik sortua ekimena bera, beraz hemen txutziko dugu elkarrizketa, mila esker Javi gaur gurean izatearren. Mila esker zuei benetan. Eta jarraian bueltatuko gara solasaldiari ekiteko. Abaziak, hemen dupla, alta gama entzun, gozatu, gora maika telebista. Goxotan, zentxarrenetan, ondoan izango nauzu edenetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituzte benetan. Nitekin farrandoana, ta drama jasan dizkidana, pamizpana, zuentzako txalopana. Ezer esan gabe kanutoa pasatzen didana, edo lan usteko esan zidana, lagunak eta ama, zuek bai alta kama. Une goxotan, zentxarrenetan, ondoan izango nauzu etenetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituzte benetan. Berdin maite zaituzte benetan. Berdin maite zaituzte benetan. Familiako kide berriak into emozionau, lagunekin igandetan eta bekantxatako lakau. Ez daudo nahi un shoutout, goien pegoa nahi, zuretzako da hau. Ez dut irudi behar, esan izuen aberatxa nintzela, betiko ekin, beti bezala, egia esan da beste denak me la pela. Maite zaituzte dala, aurpegira esatea, kostatzen bazaitere, hemen gaude. Goxotan, zentxarrenetan, ondoan izango nauzu etenetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituzte benetan. Berdin maite zaituzte benetan. Berdin maite zaituzte benetan. Nirekin farrandoana, ta drama jasan dizkidana, lagunak eta ama, zuek bai alta gama. Une goxotan, zentxarrenetan, beti izango nauzue alboan. Arratsaldeon ikusentzuleok! Bueno, Aingura taldea gara, Nafarroa garaiatik, eta jarraien ikusiko duzuena gure bigarren bideoklipa da, beldurrari, eta besti honetan gure beldurrei aurrez aurre begiratzen diegu, beldurra sozializatzeko, nola bizi ditugun azaldu eta beldurra politizatzeko. Eta bueno, bestetik, animatzea ere bizi musika saioa ikustera, eta bueno, placer bat da hemen Amaika telebistan ateatzea. Eskerrik asko. Ale!
Ordu bata iritsi dela, heldu da eguneko solasaldiari heltzeko una, tortarako hemen ditut albo banatan hitz egiteko prest, Esti, Linares eta Carmelo Landa, ondo etorri. Eskerrik asko, bai. Eta hasiko gara, frantziar estatura begira, ez, erreteten erreforma famatu egin zaigu plato honetan ere, ez, badarogu hainbat denbora honetaz hitz egiten, eta oraingoan onartu eginda, gainera 49.3 artikulu bat erabilita, badaukagu bideo bat gaia kokatzeko eta helduko diogu eztabaidari. Aussi, sur le fondement de l'article 49, alinéa 3 de la Constitution, j'engage la responsabilité de mon gouvernement sur l'ensemble du projet de loi de financement rectificatif de la sécurité sociale pour 2023, modifié par l'amendement de coordination communiqué à l'Assemblée nationale. Aipatu bezala eta nolabait esatarren indarrez sartu da erretetaren erreforma bera, kalean protestek, eta grebaldiek ere bere horretan jarraitzen dute, izan ere naizta onartua izan den, kaleko sentsazioa da, ez dutela nahi 74 urtetan erretiroa hartu, eta gaur bertan dira mozio zentzurak, ez, artikulu horren bitartez aplikatzak dakarren, ez, ondorioa dena, horixen eztabaida emango da, ez nola, jaso duzue, ez, apurrat, hainbat denbora iraunduen albiste hau edo, ez, egoera hau. Bai, eta gainera, zegoen, aipatu egin duzu denbora, ezta? Eta egia da, orain dela bi aste, komentatu, hasi ginen, ezta? Komentatzen nola jardungo zuen, edo nola, zin izango zen honetako ibilbidea, ezta? Eta noraino Macronen gobernuan noraino iritziko zela, eta aldi berean tentzinoa gero kaleetan nola sortuko litzatekela, ezta? Eta askotan komentatu egin dugu, ezta? Hemen baita ere mai gainean bertan, Frantziaren historia, eta Frantziaren historia errebendikatibo, iraultzailea izan da, eta hortatik denok ikusten genuen horrelako, lege baten edo horrelako aplikazio baten aurrean, Frantziako herritarrek kanpora joango zirela eta zerbait izango luketela, eta hori nik uste dut denok argi geneukan, baina orain zan noraino helduko den tentzinoa eta nola gestionatuko den tentzinoa, eta nik hor bereziki ipiniko nuke fokua, hau da,
egia da indarrez ipini egin den, aplikazio berri bat dela, eta hortatik aplikazio horren aurrean engo da errebolta bat, baina da, orain zer egiten dugu. Honen aurrean nola gestionatzen dugu, eta zein izango den urrengo ibilbideak eta pausoak. Alde batetik, oposizioaren aldetik, uste dut oso interesgarria dela, orain daukaten momentua, eta nola erabiliko duten haien diskurtsoa eta narratiba. Hor berezekin nire oso interesgarria irudiko zait, eta Macronen gobernuak izan duen, ibilbidea eta ikusita eta berrikusita ikusten dugu, gauza asko, niko goratzen dut, pandemia garaian, ze motatako estrategiak erabili izan zituen, eta oso kritikatuak izan dira, baina hor dago berriro ere. Orduan, hor uste dut, batez ere, poesizioak egin aldezakeen narratiba eta diskurtsoa oso interesgarria izango da, eta gero konkretuki gero kaleetan nola eramango den, nola gestionako den, eta nola baretuko den, berezikin ninago, nola berratuko dituzten, eta ja, horri buruz hitz egiterakoan, Macronen egin dituen estrategiak eta ere izan dituen alternatibak, eskuindarrako alternatibak izan dira, eta hau da beste adibide bat. Eta baina gero, ja eskuina edo eskerra utzita, ni orain hurbileko egoera daukadala nire gurasoa justo berri jubilatu izan direlarik, pizka bat ikusita haien ibilbidea eta dauzkaten urteak ikusita, benetan osasunari begira, uste dut egin barko genituzkela eztabaida sakonagoak. Zer dan, osasuntzua baitare ongizate sistemarako, gure sistemarako, eta nahi badugu baitare sartu zer den produkziorako, zer den osasuntzua. Ni bereziki ikusi egin dut nire urrileko egorak, eta bilatu egin dute bai edo bai modua, jubilatzeko, lehenago jubilatzeko, ia gehienak. Zergatik eta ikusten dute haien gorputza ezin dela, gehiago. Orduan, dagoen sistema ez da erabilgarria. Hori da argi daukadan gauza bat. Daukagun, urteak ipini da, ez da erabilgarria. Eta azkenean amaitzen daigu guztiak, pilotanetara jolasten, eta gure eskubide eta oinarrizko eskubideak zapusten. Nok ikusi egin dodalako nire etxean, nire gurasoak beti danik lan egiten, ikuste haien gorputzak ez doala gehiago, eta ikustea estrategia lehen jubilatzeko, baina, klaro, soldata gutxia erogorekin, dauzkaten baldintzekin, eta hortatik uste dut, azkenean da, oinarrizko eskubideak zapusten dira modu baten edo besteen. Bai, ez, baina hori da Frantzian marra gorritzat hartzen zutena, ez? Erreformak erabiltzen du beste hainbat kontu, baina 60 eta, 64tik, 66, ez, 62tik, 64 ez dakite handituten, baina ere ez, 60 urterekin nahi dute erretiro hartu, gehienez jota. Bai, estik atera du ondorio bat, hor nire usterako benetan argia eta zuzena, ez da? Aurre jubilazioa komeni dela, edo gazteago jubilatzea komeni dela. Ni neu ere hola jubilazioa nintzen, aurre jubilazioa hartu nuen. Eta, gure lana unibertsitatean irakasle modura eta bar zen bereziki gogorra, baina beste ondorio batzuk ere baditulako, beste orain lan merkatuan sartu behar duten da ezin duten gazteen egoera, ez da? Zemat eta gehiago atzeratu jubilazioa adina, gazteak gero eta zailtasuna handiagoak dituzte, ikusten dugun moduan gainera, ikusten ari gara, lanpostu egokiak lortzeko, ez da? Ordan hori da beste arrazoi gehitu bat. Nik uste dut, argi dagola, Frantziar estatuan, bide batez esan da zentzura mozioen eguna dira, gaur estatu frantzesean da bihar Madrilen, ez da? Ordan estatu bia daude hor motibo desberdinak, edo ez horren beste, nahiko berdintxoak ere badaudelako, zentzura mozioen menpe daude, ez da, gobernu biak. Macronen kasuan eta erretretaren erreforma horren kasuan, kalkulatu da, estatu frantziarrean 170 erreforma horren kontra dagoela. Beraz, ez dago inolako zalantzarik zer den neurri desegokia eta zer den neurri popularra behintzat eta demokratikoki segin beharko luke Macronek, baina errekerreari da, enpresario batzuekin, bere reforma egiteko, ez da? Zer gerta daiteke, une honetan ez dago batera argi ikusiko dugu, ez da, egunean zehar, baina esaten dute, aurretik aztertu dutene, komunikabideetan, 287 bada, gehiengo absolutoa,
15-16 boto, agian besterik ez ditu la falta, zentzura mozioak irabasteko. Ze gertatzen da irabazten badu? Macroni berari esaio ezer berezirik gertatzen, hau da, mantendu egingo litzateke presidentzian. Lehen ministroa zesatu beharko luke eta Asamblea Nazionala disolbatu eta hauteskundeak egin, ezta? Segurunik, gero hauteskundetan ikusi beharko genuke ze ondorio daukan horrek. Baina egi esan, krisi instituzional larriegirik esaio gertatzen orain. Ordaindu beharko du, nik uste dut hauteskundeetan zalantzarik gabe, ezta? Eta ze beste bide dago, ezta, zentzura mozioa ez badu aurrera? Bueno, erreferenduna, eska daiteke eta erreferenduna lortu ere egin ditzakete, parlamentarioen porcentaia batek eta gero populazioaren kopuru batek eskatuta erreferenduna egin daiteke, hori aukera bada. Frantzian orduan ikusiko dugu, gaur egunean zer gauza asko argituko dira, nik uste Asamblea Nazionalean arazo handiak izango ditula Macronik. Aurreko egunean lehen ministroak izan zituen ikaragarriak, la Marseillaisa ere abestu zioten koroan, eta hori nahiko esoikoa da Frantzian, ezta? Egia esan egon dira, zentzura mozio ugari, Frantziar estatuan asko egiten dira, 100 inguru azken mende erdian, esan dezagun, eta bakar batek irabazi zuen. Hain justu ere, aspaldi 1972an, aurkeztu zioten zentzura mozioa gobernuari, eta orduan irabazi egin zuen, baina kasu bakarra izan zen, ezta? Pompidou gobernua erori zen zentzura mozio baten ondorioz. Baina oraingoan krisia benetan, krisi instituzionala eta batez ere kalean, kale mobilizazioek eta dakarten mugimendu hori, oso sendoa da, eta Macronen modu batean edo estan ordainduko du hori. Tentsioa, hasteko parlamentuan bertan ikusi dugu irudietan, Asamblea Nazionalean, zer nolako egoera bizi izan den, izan ere, dudatiarra izan da une oro, ostegunean bozkatu zuten ala ere, senatuan aurrera egin bazuen ere, ez dakiten azken unera arte, ia asamblearako, Macronen aldeak ia konbentzituko zuen norbait, eta ikusi zuten ez zela posible izango, eta alaxe gertatu da, eta gero hori, egia da, mozio zentzurak eurak, ziurrenik edo badirudi ez direla aurreatrako, ala ere ez dakigu, oraindik ere, baina erreferendumaren proposamen horri, ez dara apurate ezkerreko alderdiek ez proposatu dutena ez, horri nola iristen diozue? Carmelok me planteatzen zuen eszenatoki hori, ez da, zer suposatzen da, eta eskertzekoa da, ez da, zer suposatzen, esplikazioa eta ikustea zer suposatzen den horrelako mozio de zentzura, ez da, egitea eta Frantzian ere nola dagoen, zen eta, klaro, segun eta zen herrialdetan, desberdin funtzionatzen dago, ez da. Eta ia da, eszenatoki horretan inengoen petzaten, ez da, zein garrantzitsua den orain momentu honetan eskerrek, beste oposizioan, eta, ni beti eskerra eta eskumari buruz, eta, beti ere, gero eramaten diren alternatibak, eragiten diren estrategiak eta bar, ondo aztertu beharko liratekela, eskerrekoak edo eskumakoak diren, baina ia da oposizioak momentu honetan daukan pultsada oso garrantzitsua da, eta nola bideretzen dagoen, eta nola alde batetik diskurtsan narrati, eta zer egiten duten. Eta hor hemen daukan pultsada oso garrantzitsua da, adibidez, aurre egiteko hauteskunde batzuk, edo nola egiten, uste dut pilota orain dagoela momentu horretan, zer egiten duten haiek. Eta nola mugitzen duten zehazki fitza hori, eta ber zer, hau da, hori, sake partida bat bezala, ez da? Orain daukate haien pilotan eta ber zer egiten duten. Eta uste dut, aprobatzatuko beharko liratekera, eta momentu honetan, eta nik bizka bat ikusiz, ez da? Macronen mugimenduak oso ondo mugitzen da, egiten dau zerbait, baina gero egiten du horrela, eke bat ipintzen du leku guztietatik, bideratzen du beste estrategia bat, epintzen du beste bat, gertatzen da beste berri bat, eta hasten dugu ze gertatu egindan. Eta hori, zuzenean, adibidez, pandemia baino lehenago izan genuen horrelako piketeak, garraio bideak izan zelako, aplikatu egin zuelako hainbat tasa, eta hortatik asko kateragin ziren, niko horatzen dut errepideak guztiz, blokeatuta, eta guztiz ahaztu egin zen momentu hori. Zergatik zen, eta justo
eta ondo, oso ondo, zetorkion pandemia bat, eta, hasiera batean, nahiko egokitu egin zituen estrategiak, eta hortatik, diskurtso maila desbideratu egin zen beste leku batera, eta orduan, astu egin genuen gertatu egin zen berarekin. Orduan, hor, uste dut, nola jolasten den pilota hau, orain uste dut dela momentua bultzada hori mugitzeko eta fitxa hori mugitzeko zen. Eta gero, nik uste dut Macronen gobernuak oso ondo eraman izan dute eta oso estrategikoak izan dira, kea pixka bat ipintzeko eta gero gure begiradak beste leku batera ipintzeko. Bai, ez, izan ere gainera artikulu hau aplikatzeak berak bakarrik ez demokrazia zalantzan jartzen duela, ez, salatu izan dute alderdi ezberdinek, eta hala ere ez, erabiltzen da, behin baino gehiagotan erabili izan da, eta bada modu bat, zuk esaten duzunaren aritik, kalkulatuta dagoena hain batean. Bai, nik uste aurrera begira, eta ez di sugeritu ditu gauza batzuk, da nik uste interesgarria direla, ez da, aurrera begira, egunotako saltza guzti hori apur bat, egun gutxitan argituko da, ez da? Baina aurrera begira, zentsura mozioaz aparte, badago erreferendumaren aukera, hori oso zehatza da eta lorgarria da, ez da erresa, baina eskatzen dituen baldintzak dira 185 diputadoren baietza, da gaur egun hori lor daiteke, zeneiko transversalari iraiokatzen kontrara, ados ez dira jartzen gauza positiboetan, baina kontrara nahiko batu dira eskuin muturretik eta eskerrera, ez da? Macronen zentsura mozioa presentatzeko, orduan, 185 lorgarria. Da gero hau zailagoa popularizioen 110, hau da milioi batzuk sinadura behar dira, baina Frantziar estatuan hori ere gizartean mobilizatu dago bezala lor daiteke. Hori da aukera bat, eta ez da broma. Baina beste bat agian sakonagoa ere plantea daiteke eta da 6. errepublika sortzea. Hau da, Frantzian 5 errepublika egon dira, hau da 5. Eta duela 60 urte inguru sortu zen, eta orain gerta daiteke, ze Frantziar estatua baditu honetaz aparte, beste arazo estruktural serio batzuk, beste ultrazentralismo bonapartista horre planteatzen dizkio arazoia. Bi, aipatzagatik oso argi Korsikan da Euskal Herrian, ez da? Bi, eta hizkuntze eredua konstituzionala eta Republika honetan oso zurruna da, eta planteatzen dira gero hitz egingo dugu, ez da? Baina arazo larriak Korsikan da Euskal Herrian behintzat, bederen bi toki horietan, ez da? Da orduan, pentsa dezakete, agian berfundazio bat egin da 6. errepublika antolatzea, da aukera bat, nik uste dut, Frantziar estatuan gaiak serio aztertzeko, gai egiturala serio aztertzeko unea heldu zaiela. Da Macron orain defensiban dabil, azken finean hartzen ditu neurri antidemokratiko hau dira, defensiban, oso defensiban jarri delako, eta ez lehen aldiz orain. Iaka horien asuntua dago lehenago, eta bar, ez da. Pentsatu beharko dute, baina bi gai horiek mai gainean daude une honetan. Aipatu duzu ere tarteka, ikusten ari garela ere kalean zelako eraginari den izaten auzi guzti honek, eta gainera segitzen dute protestan, eta ostegunerako ere ez manifestazio handia deitu dute. Bai, ni, super reivindikatibo iruditu zaite, ez da, Carmelo, nuen ez da, bai, egunkariak baita ere pizka bat behatuta ea zer planteatzen zuten, nondik planteatzen ziren, eta pizka bat hildoak jarraituz, ez dut ez da irakurri inon horri buruz ez da, eta planteatzen, eta nik entzunte erakoan, adibidez, hori zentraltasuna horretan askotan hitz egin da, Frantzian eragiten duen, ez da, min oso sakona dela. Zen eta edo zer egiteko ni bereziki, ez da, lantzen ditudan gaia da, ongizate estatua nola bideratzen den, oinarrizko zerbitzuak, eta daukaten zailtasun oso zail bat, markatu zailtasun oso konkretu bat, adibidez, gauzak perbideratzeko, batez leku txikietara, birmoldatzeko egoetara, eta hori, ongizate sistema guzti zentralizatuta dago, eta ez da leku guztietara heltzen dauzkaten zentruak eta zerbitzuak. Orduan, egia da, egituraren aldetik, Frantziak, baina, nik uste dut gure estatuia gehienak, behar dituzte berrikustea modu oso sakonean. Orain konkretuki, ez da ikustea, bultzadan oraino helduko den,
interesgarria izango da zer gertatuko den egun hauetan eta noraino helduko diren pertsonak eta zenbat norarte heltzen den haien haserrea, haien ezegona, orduan oso interesgarria da, nola bultzatuko den batez ere alde batetik nik uste dut eta hor beti ere oso garrantzitsua dira adibidez komunikabideak, nola sortatzen den eta zenbatatako mezuak bidaltzen diten komunikabideen aldetik, gero beste aldetik, ez da, sare sozialek, ez da, hau da, nola kolokatu egingo diren sare sozialetik mezu desberdinak eta polarizazio desberdinak, zen eta polarizazioa ikusten da, batez ere eta bereziki sare sozialen bitartez asko handitzen dela, orduan, hau nola bideratuko den, eta uste dut hor betez ere neurtzeko nola joango den ibilbidea sare sozialak oso interesgarriak izango direla, eta gero ja zehazki, kaleetan nola zemotatako giroa suertatzen den, ezta? Baina urrengo egunetan, uste dut kaleetan gertatuko dena, eta gero baita ere, ezta? Bestaldetik komunikabideak, sare sozialen bidetik nola suertatzen den guztia oso interesgarria. Eta aldi berean, hori posizioak zer esaten digun, ezta? Eta zer gutxatzen duen Frantziako herritarrei eta zertara animatzen duten. Ni uste dut Frantzia oso hurbilez daukagunez, uste dut izpilu interesgarria dela. Hau da, ea ber zer gertatzen den, zen eta horrelako erreboltak daudenean, ea olatua gero etortzen dela, ezta? Eta badirudi hori puntu batean, ez da, egoista dela. Zuek, zer egiten duzuen, gero guk animatzen garen, baina uste dut izpilu interesgarria dela, eta niri bai gustatuko litzaidake errebindikazio hau benetan sostengarria izatea eta norabide konkretu batera joatea. Zergatik zen eta uste dut guretzat, eta Europa mailara dela baita ere diskurtso oso zuzena. Gauzak planteatu aldirela beste modu baten, estrategia desberdinak erabili alditzakegula eta baita ere herritarrok tekogula ahotsa. Eta hori ez ahaztea gauden momentuan, non ikusten ditugu hainbat egitura oso handiak direla, non badirudi ezin ditugula jadanik aldatu, non ipintzen dizkigutela hainbat, oinarri eta guk badirudi jaten ditugula inolako hausnarketa egin barik, uste dut dela izpilu bat non begiratzeko eta gero baita ere, bestelako horrelako estrategia ultraeskuina edo eskuinarrekoak aplikatzen direnean, izateko ez da adibide konkretu bat. Bai, nik uste dut Macronek azken aldian aurkitu duela egoera komplikatu bat eta bere norabidea, presidente reformista bezala eta hori izan da beti bere marka edo berak desio zuena behintzat, aldatu behar izan du bere politikaren norabidea. Norabide estrategikoa gainera, eta nik uste hori berarentzat galera serio badala. Gogoratzen baduzu, Macronek azken aldian, azken urteetan, asko jokatu du nazioarteko politikan. Eta saiatu da gainera lidergo bat, batetik estatu batuen aurrean, da bestetik Ukrainiako gerra gertatu denean, gogoratuko duzue, irudi batzuk ikusgarriak izan ziren, Putinekin berarekin elkartu, mai luze hartan, ez da agertzen ziren alde batea Macron da bestea Putin Moskun eta Kremlinen bilera egiten, da beraz saiatu zen nolabait zubi lana egiten, da bakegile bezala aurkezten, da hori batetik, ez da, Ukrainiako krisiaren garaian, da nazioarteko politikan. Eta bestetik, Europar Batasunean barruan saiatu da batez ere Britania Handiak alde Brexitaren ondorioz alde egin zuenean, da saiatu da berrartzen Alemaniarekin batera ardatz nagusia, hau da. Bera, eta Alemania Scholz eta Macron bildu dira, eta ordezkatu dute, representatu dute Europar Batasunaren lidergoa, ez da? Beraiek, estatu biek, ardatz franko-alemana deitzen den horrek, berartzen zuela, baina, klaro, Europar Batasunean ere egoera komplikatu da asko. Europar Batasuna berak krisisakon badauka une honetan. Eta ez naiz ari bankario finanzieroari buruz, ez da ere inflazioari buruz. Dauka nortasun krisi larri bat. Ari da bi potentzia nagusia Txina eta Estatu Batuak ari dira zuzenean edo zeharka konfrontazio sakon bat izaten, arlo guztietan, eta Europar Batasuna ari da atzean gelditzen, Estatu Batuen politikaren menpe kokatzen, bai gerran da, bai bakean,
eta nik uste dut egoera komplikatua daukala. Eta Macronek ikusi du aldiz, lehertu zaiola krisia non, estatu barruan. Lehen aipatu dugun, arazo egitural horiek ditulako bestea beste, ez da? Eta krisi larria orduan berak ere norabidea aldatu behar izan du, nahi ala nahi ez, eta orain ari da, nik uste, bakarrik gainera, krisi hori konpondu nahian, baina ez dauka bat erarrez. Hori esanguratzua da, kontuan hartzekoa da, ze ondorio asko ditu Europar Batasunaren mailan ere, ez da? Hori guztia da une honetan mai gainean dauzkan arazoak larria dira, Macronenak eta Frantziar estatuarenak ere bai, esango nuke. Bai, ez da, eta harritu gara hitz egiten horrexlako islada izan dezaken beste herrialde batzuetan, eta Espainiar estatuaren kasuan ere, agian oin litzateke momentua ez da egin beharko balu, eta pentsio erreformez ari garen honetan, ez, orain gutxi aurreko astan onartu zuen ministroen kontseiluak berak, oin sindikatuekin eta beste alderdi politikoekin ari da Espainiar gobernua hitz egiten eta aztertzen, ez, norarteko babesa izango duen ala ez, hori nola ikusten zabiltzate? Bai, gertatzen dena Espainiako estatuan momentuan, ez da, dela, hartzen ari diren estrategiak, da pixka bat ematen digutela, ez da, jatxeko herritarroi, hau aldatzen ari gara, honi buruz hitz egiten ari gara, baina sustrailean, ez da, eta estrukturalki ez dira oraindik ere gauzak aldatzen. Eta dauzkagu, 1000 adibide honi buruz, ez da, berdintasunari buruz hitz egiten dugu, legeak, ez da, daude askotan baietz bai legea batu egin da eta saldu egin digote, baina izatez genero indarkeriaren legea 2007ko lege bateko non ezinbestekoa da aldatzea. Eta oraindik hori ez daukitu. Transexualen legea, bai, Euskadi mailan aldatu egin dela, baina hemen oraindik estatuan ez dela oraindik aldatu. Eta euskago horrelako adibide pila estatuan, ez da? Eta pentsioen egoera da beste bat, esaten dute. Joango gara aldatzen, egiten dituzte zerbait, orduan zer egiten digute, azkenean aplikatzea da. Gaude lanen, ez da? Gaude gauzak egiten. Eta orduan, klaro, ez da, ez dekogu horrelako aldaketa Macronen egoeran gertatu egin den modun, eta aldaketa ez da, bapatekoa izan, ez da, orduan, ez digu pisten hainbeste bertaratzeko eta kalera ateratzeko. Eta gainera, egia da normaltasun, eta lehen Carmelo kapatu egin digu, ez da, gazte hori eta dauzkagun egoerari, eta oso egoera, eta ikusiko dugu, ez da, nola joango den, berezik esaten diet nire ikaslei, ez da, zein egoerak perri etorriko dira, eta krisialdi honen, krisialdi eta gero, eta zenbotatako egoeratan geratuko garen, non ikusi egin dugu, gutxinak eta gutxinak, edo epe labur batean zenbat kendu egin diguten, ez da, gure oinarrizko beharrei eta oinarrizko printzipioetan nola kendu egin dizkigute poliki eta omendik eta horretara, eta azkenean gaude egora batzutan orokorrean gazte bizitze egin da, ez da, nahiko traketza, baina egia da, gero beste modu batean normalizatu egin ditugu hainbat egoera. Adibidez, ikustea astelenero pentsiodunek borrokan egotea, haien diskurtsoak ebitaratzea, normaltzat hartu egin dugu, eta da, badakigu hor dagoela arazo bat, baina ez dugu aragotzen, ez dugu jaten pasu bat gehiagora joaten, ez dugu gehiagora, edo ez gara kaldetara ateratzen. Eta horrekin gauza asko, ez da, orduan, egia da normalizazio puntu batera edo askotan mai gainean, ez da, nik heldu berri izanaz, eta dagoen diskurtso maila da, produkzioa, gure produkzio maila oso altua dela, eta kantzauta gaude. Super kantzauta gazteok, baina normalizatu egin dugu hori, kantzauta egitea eta produkzio sistema super areagotuta egotea. Eta horri buruz ez gara gelditzen, ez dugu aztertzen, eta gauzak joaten dira gutxinaka gauzak sartzen, baina ez ditugu bestelako aldaketerak egiten orduan. Uste dut hemen estatu mailan, ez da tentsio horretara heltzen, zen eta modu baten edo besten gauzak, begira, ez dugu hainbeste ukiteko pentsioen, baina beste alde bat igoko ditugu pixka bat. Edo ingo dugu, baina estrukturalki ez dira gauzak aldatu. Orduan, nik uste dut estanda bat egoteko, estanda bat hemen, eta gainera gure gizartea, ez dut Euskal Herriari buruz hitz egingo, baina da estatu mailan baita ere izan duten, isiltasun estrategiak oso ondo eraman izan ziren historian zehar, eta hori gure kodigoetan sartu egin da. Edo,
estatu mailaren kodigoetan sartu egin da. Eta ateratzea kalera asko kostatzen da. Isiltasuna oso ondo eraman izan da estatu honetan, eta estatua eta horren kontra jateko estanda oso garrantzitsua egon beharko litzateke. Nire ustez, edo ikuspuntu soziologiko batetatik ikusita. Heltzen dizuzuk horrek, Carmela? Bai, Estatu Espainiarrean pensioen gaiak arazo larria ditu, behar bada Frantziar estatua baino larriagoak, baina ez dira horren beste, ez dik orain esan duen bezala, ez dira horren beste kanporatu, kaleratu eta agertu. Bueno, Bizkaian bai, Bizkaian badaukagu, nik uste oso aipagarria den pentsiodunen mugimendu iraunkor bat, etengabe ari dena, astero konzentrazioak egiten, da orain aste osoko halako ekitaldi berezi bat, itxialdi bat, baraua eta manifestazio bat deitu dute larumaterako, datorren larumaterako, da nik uste oso aipagarria dela Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak edo plataformak daukan jokabidea, ez da, nik uste oso balia hondikoa, gainera eztabaida sakonak egiten ari dira, etorkizunera begira, gazteekin batera nahi dute jokatu, ze konturatzen dira ez dela problema personala edo adin bateko problema. Problema nagusia behar bada gazteek izango dute etorkizunean, ez da, eta hori nahi dute transmititu. Bueno, mugimendu hori oso aipagarria da, baina, claro, errealitate gordin batean oinarritzen da. Hego Euskal Herrian, pentsiodunen 40%, ia 1.400.000 den, harin esaten da, daude 1.000 euro edo are gehiago 800 eurotik berako pensioak hilean. Claro, gaur egun dagoen inflazioarekin, dagoera honekin zuk esango diazu zegoera sortzen ari den, ez da? Frantziar estatua baino larriagoa, hori hola da, ez da? Objetiboki. Baina, claro, hemen aldaketa ze gertatzen da, goiti bera egiten ari da. Europar Batasunak baldintza batzuk jarri dizkio Estatu Espainiarrari, Estatu Espainiarrak nagusiki onartu egin ditut, eskriba proiektuak hori dakar. Ze arazo daude hor? Bueno, bestea beste, gizarte segurantza eta pensioen egitura bera oso zentralizatua dagoela hemen ere, eta naiz da eskumena autonomiatan egon daiteken, gure kasua meitzat, ez da aldatzen, ez da esku aldatzen, ez da hori batetik. Gero, egitura bera pensioak negoziatzeko, esaten da, gobernua sindikatuekin, bai zera, hemengo sindikatuekin ez. Hemengo gehiengo sindikala guztiz baztertu du. Horretatik, da, komisioz da UGT hartu ditu, ez da. Eta gero, negoziazio politikoa bera ere Madrileko Kongresuan egiten du. EH Bildu nik uste aurreatu inda, ez dakiz zergaitik egia esateko, ez dut oso argi ikusten, zetrukean aurkeztu duena da, bueno, emakume, bai, alargunen, da pensio oso bajua daukatenen negoziazio bat egin du hori goteko, baina nik neuk uste dut ez dela nahikoa hori pension sistema osoa dagoen bezala eta transferentziaren gaia dagoen bezala horretan sakondu gabe egiteko, ni neuke. Oraindik ere kurioso da PNV berak ere oraindik ez du bere posizioa eman, eta RC-ek ere ez du eman, eta Juntsek ere ez, eta gobernu Espainiarra beharko lituzke botu horiek, pensioen erreforma hau kongresuan aurrera eramateko, eta nik lehengunean eskatzen nuena argitu da, bai LAB eta bai ELA oso modu kritikoan agertu dira. Oso modu kritikoan azken egunetan, ez da, pensio sistema honekin. Orduan, Frantzian konturatzen bagara, protestaren motorren nagusia seguren sindikatuak izan dira. Hemen Euskal Herrikoak baztertuak izan badira eta oso kontra agertu badira, zuk esango diazu, urrengo logikaz, urrengo pausoa izango litzateke hemen ere mobilizazio oso gogorrak gertatzea sistema horren kontra. Eta arazo estruktural larri badauka bestea beste esaten du eskriba, bueno, seguridadea behar dugu pensioak etorkizunean, sistema publikoan egongo direla. Eta horretarako zer egin? Betikoa, batez ere kotizazioak igo, ez da, eta langileen kotizazioak igo, klaro, betikoan gaude. Baina zergaitik ez dugu aztertzen beste modu bat pensioen finanziazioa egiteko. Eta pentsionek ere esaten dute erreforma gero ez da zailagoa dela pobreziari aurre egitea beraz, egunetan ere egin dute balorazioa, orain hartan aipatu ditugunez, ikusi dezagunez, zer esan duten Euskal Herriko pentsiodunek erreforma hontaz.
titularretan agertu dena, izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dala gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean, izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad konbibenzial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen, eta aplikatzen zitzaigun pertsona bakoitzari. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek, adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Beste pankarta bat hemen dugu, ez eskuaren legeari. Guretzako, EH Bildu akordio bat lortu du, hobesten du emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen. Bai ez, barri duri hor, zabaltzen direla, batetik aldarria, bera ez, kalean zer nahi den eta bestetik zerrari den negoziatzen, eta beste behin ere, ez doazela... Eta uste dut oso adibide hona ipindi dago nola jokatzen den bai Euskal Herrian eta baita ere estatu mailan, zertara jokatzen ari diren. Alde batetik apatu eginda, alargunen egoera hobetu egindala eta hainbat estrategia erabili izan dutela hau hobetzeko, baina era berean gero sustraian zegoen behar zuten edo behar bat ez dute hartu, zala minimo horretara heltzea. Orduan, ematen dizuegu zerbait, baina ez guztia, edo ez guztia baizik, eta benetan atzean dagoen guztia eta estrukturalki aldatu behar den ez dugu aldatzen. Aldatzen dugu superficiala dena. Eta modu horretan, klaro, ez da estanda egiten. Klaro, beste aldetik ez da komentatzen genuen, zala, nork hartzen ari den erronka honek. Eta badirudia pentsiodunek soilik daukatela erronka hau, eta oso gazteak ez dago dela, eta espresoki, klaro, ni egiratzen naiz nire, eta da, badirudi, ez dela kolpe edo impactu emozional zuzen bat niretzako, ez da? Eta igual beste egoera batzuengatik, bai, igual atera esan naizela, baina ez pentsiodunak, eta azkenean denok egongo gara bertan, ez da? Eta ikusiko gara modu horretan, ordan ezinbestekoa da, hau guztion, ez da, modu kolektiboan ikustea. Eta gero beste aldetik lehen aipatu egin dena lo de las unidades convivenciales, ez da? Zertan bizikidetza unitateak. Hori adibidez, aplikagarritasun hori hartu egin dute RGI-atik. RGI-ak adibidez funtzionatzen dau segun eta zein bizikidetza unitate ditugun. Hau da, zenbat pertsona bizitzen garen eta zen elkar loturak ditugun, hau da, eudolki zen elkar loturak ditugun. Eta hori, benetan, eta nik ikusten dudala, ez da, gizarte langile modun, ze gertatzen da RGI-arekin, guztiz, hor dago batez ere, eta oso ondo aipatu egin duen moduan, dago jokua, klaro, esaten digute, eta ez dute ikusten pertsona individual bat bezala, baizik eta familiakideak. Eta, klaro, hor sartzen dira zirrikitu asko, egoera asko, non azkenean den amaitzen da, behar zeiren aldaketak ez egiteko eta zuzenean guri dauzkagun egoerak, gure egoerak bertan ezartzeko eta ez eraldaketak konkretuak izateko. Eta zehazki gustatuko litzaiake jakitea zeri deituko dioten bizikidetza unitateak, ze motatako elkar loturak hartuko dituzten kontuan, ea kontuan hartuko dituzten, manao pentsaten horrela, ea nortzuekin lan bizitzen duten, zen eta, klaro, imaginau, aitite amamak bizitzen dute, adibidez, beste familia nuklear batekin, hartuko dute kontuan, ez, hartuko dute zerrerak, baina da, azkenean da, zuk egin dozun lanagatik, edo ez lanagatik, edo sistema honetara produzitu, edo eman dozun zerbaitetangatik, bueltan ematekotan, eta da, oinarrizko gainera egoera bat, ez da, non behar dugun, zu pertsona individual moduan, gastu bat txuki izateko, eta zu bizitzan jarraitzeko zen, eta jadanik ezin dozu beste modu batean diru sarrera horiek izateko, orduan.
bai gustatuko litzaidake jakitea zeri deitzen ari duten bizikidetza unitatea eta zemotatako ezaugarri konkretuak nahi dituzten hartzea kontuan. Bai ez, horren edo testu zehaztu horren zain geratu beharko gara, eta beste gai bati helduko diogu, protestez gabiltzala, izan ere Gazte Euskaltzalen sareak manifestaziora deitu du, hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean, ez? Aurreko astan okerrez banabil sarean eta ikasle asko zehazten zuten nola, ez dakit ez, irakasgaien uneko kopuru bate gazteleraz zutela, eta purat aldarrikatzen ez, berezik ikasunetan zen Euskal Herriko Unibertsitatean, guztia euskaraz izatea, ez duek justo ez, alor horretaz jakin badakizue, nola heltzen diozue aldarri honi? Claro, hau nire goerara ekarrita, claro, nire gustatuko litzateke nire ikasleak hitz egitea, eta espresioki bizi egiten dutenak euskaraz hitz egiten dutenak, eta zein egoerak bizi egiten duten, eta egia da, nik bakarrik esan, gustatuko litzaidake esatea, errekurtso gehiago behar ditugula. Uste dut, oinarrizko bereziki unibertsitatera bideratuta, errekurtso asko behar ditugu eta ez direnak prestatzen, zen eta badirudi, edo daude beste lehen mailako bestelako behar batzuk edo uste dutenak behar batzuk daude zela, eta ez daude errekurtsorik bideratuta, eta hortatik aurkitzen duguna da oso egoera desberdintzoak, haien hizkuntza erabiltzeko aukera batzuk ez dituztenak aurkitzen, bai ikasgaietan, bai dauzkaten errekurtsoak gauzak bilatzeko, baita ere lanak egiteko, dauzkate ogera oso desberdinak, ezta? Eta egia da, hezkuntza nola dagoen pentsata bereziki, ez da, Euskal Herri mailan, alde batetik desberdintasun asko dauz, segun eta zein lekutan aurkitzen garen, baita ere herrietan, baina egia da, unibertsitateera begira, uste dute, sustraian dagoen arazo bat daukagu, eta orain dela asko, eta egia da, nik nire esperientziatik ekarrita errekurtso falta ugari dekogu. Adibidez, bakarrik, azkenengo graduko lanak eramateko, edo masterrak adibidez euskeraz egiteko, ez daukatela aukerarik, adibidez nik dauzkat petizio asko, galdetzen didatenea euskaraz egongo den moduloren bat edo beste, eta ez daukate aukerarik. Orduan, horri buruz, uste dut berba handia egingo barko genukela, eta baita ere uste dut hemen dagoela zerbait oso garrantzitsua dela, errekurtso falta, bai ez dut esaten baizik eta baita ere pertsonak falta dira, euskaraz hitz egiten dugunok, bertan ikerketak egiteko euskaraz, behar dugu hor errekurtso asko, eta egia da egoera, gero ikasleok bezitzen duten egoera oso desberdina dela, eta aipatuko nuke baita ere diskriminatzailea. Bai ez, azkenean deia bada errekurtsoak bideratzea edo administrazioari deia luzatzea bideratu dezala, hezkuntzara eta euskaraz ikastera gehiago. Bai, estik baliabideak aipatu ditu edo errekursoak oso nabaria da, askoz ere baliabide garrantzitsuagoak ipini behar direla. Baina nik sakonago ere apuntatuko nuke, hau da, nik uste dut hizkuntza politika oso bestelako bat behar dugula, gizarte osoari aplikatua. Unibertsitateari buruz nik aukera izan dut urte luzeetan jarraipena eta gainera implikazioa izan dut zuzenean, ez da, tokatu zaidalako Euskal Adarren garapenean eta lehenago ere bai, baina 80garren hamarkadan Euskararen aldeko mugimendua gorantza zijoan Unibertsitate Publikoan nabarmen. Euskal Adarra garatzen ziren, irakasle berriak kontratatzen ziren, irakasgaiak danak ere jartzen ziren prozesu nahiko labur batean euskaraz. Iparraldean oso bestelako egoera daukate orain, ez da, baina unibertsitatean hemen hori gertatzen zen, gorakako mugimendua zen, baina aldiz, azken hamarkadatan esango nuke beranzko mugimenduak ikusten dira eta oso kezkagarria da. Eta ez dira nolabait esan bakarrik erabileraren inguruan krisi handi badago, Euskal Adarretako ikasleen artean ere bai, eta irakasle batzuren artean ere bai,
atzeraz doan erabilera bada da zentzu kuantitatibo eta kualitatiboan ere bai. Eta gauza batzuk larriak gertatzen ari dira, pasan astean, Sarrikon erdal talde bat irakaslerik gabe gelditzen da, eta euskarazko guztiei ematen zaia agindua erdal taldera pasatzeko. Hori, esan edot hori da, anti-euskara, ez da, politika hori, ez da, izugarria da. Orduan, nik uste dut hemen benetan arazo larri baten aurrean gaudela. Da arazoa da hizkuntza politika aldatu behar dela. Ez du balio gaur bertan egin dute prentzaurreko bat, pasan astean Nafarroan euskararen erabilera ondo doala, eta gaur egun Jaurlaritzako bozeramaleak eta gaur bertan egin dute prentzaurreko bat Donostian esan ez bueno, goraka doala, oso baikorra direla, eta nik uste propaganda dela. Ez da, errealitateak ez du hori agertzen, eta propaganda eraiki daiteke modu artifizialean, baina realitatea beste bada. Nik gazte euskaltzaleen sareak mugimendu horren sorrera ikusi dut, ikusten ari naiz ze asalpen ematen duten, datorren ostegunerako manifestazioak deitu dituzte, eta egundoko apoia lortu dute, Behatokia, Kontseilua, Euskal Herrian Euskaraz, sindikatoak, eta 4 hiriburuetan Euskal Herrian, seguru manifestazioiek eguerdian oso jentetsuak eta indartsuak izango direla, egoerak kezkagarria dago oso. Baleabide aldetik bai, baina sakonago, hizkuntza politika ez da bat ere egokia. Eta nik uste horrek provokatzen duela krisi iraunkor bat, eta euskararen egoeraren larritasuna, ez da? Lotuta ere eskuntza legea beraren bueltan, zirriborroa aztertzen dabiltzain bat eragile, eta azken astean salatu izan dute ere murgiltze eredua bera, ez dela behar bezala sartzen, elak esan du ez duela jarrituko negoziatzen eskuntza lega bera, Euskal Herrian Euskarazek ere salaketak egin ditu, eta hau bai izan da gainera, gure gizartean azken urtean mobilizazio handana eragin duen lege bat, lege proposamen bat, eta badirudi aurrera aterako dela azkenean, orain ez da, Karmelo hori entzuterakoan hizkuntza politikara buruz hitz egin duenean, pentsatu egin dez, zein da gure hizkuntza politika? Eta egia da, zeharkaki sartu egin dena da, gure kanpoko hizkuntzak indar gehiago dekotela gure hizkuntza baino. Eta ikusten da, nik ikusten dut 1 eurotan unibertsitatean zenbat garrantzia ematen zaio kanpoko hizkuntzei, gure hizkuntzeari baino, bereziki zerra atera nahi duten, non dago suposatzen den lehiakortasuna, eta askotan hitz egiten dugu unibertsitatean lehiakortasunari buruz politika edo kultura baino gehiago. Eta ni askotan pena ematen zen, eta nik bertan lan, nik nola pentsaten dut hezkuntza eta zertan sinesten dut, uste dut unibertsitatea dela espazio bat kritika, hausnarketa eta gauzak eraldatzeko. Eta batez ere lehiakortasunari buruz, lehiakortasuna hitza entzuterakoan, niri beti, iak beti bipintzen zaizkite, zeri buruz hitz egiten, eta zertara gaude bideratuta, ni ere irakasle modun, zer bultzatu nahi dut, zer motatako pertsonekin lan egingo dut. Eta zein izango den nire helburua, hor ni baita ere dekot nire implikazioa eta etikoki eta baita ere, nire misioa, esaten dena askotan unibertsitatean. Eta hortatik hizkuntzari begira ikusten da, hizkuntza politika euskara albo batera. Utsi egin, eta justo Karmelo hori entzuterakoan, ostras, egia da, zenbat datu egin diren gauzak, azkenengo hamarkadetan ipini egin ditugun gure indarrak beste gauza batzuetan, eta adibidez orain, ez da gal bat eramatea, azkenengo gradu amaierko lan bat askoz gehiago balio du ingelesez eramaten baduzu, euskaraz eramaten baduzu baino. Eta konkretuki irakasle bat, eta bereziki nik ikusten dut, nik master bat gidatzen dut, eta aurkitzea adibidez irakasleak euskeraz jartuten dutenak eta jarraitu eta zuzendu dutenak, dauzkat oso gutxi, aldiz, segurenik galdetuko banu ingelesez adibidez, ipintzerakoan askoz gehiago aurkituko nituzke, orduan, hizkuntza politikak hori ere markatzen dut, eta gero hori eragina dauka
zuzenean nola erabiltzen dugun, zeri ematen diogun garrantzia, eta ia da nik gero baita ere lan egiten dudala nerabekin, eta zerbait aipatu egin duena Carmelo da, baita ere euskaraz, ez da, adibidez, herriak, ez da, euskaldunak direnak eta euskaraz erabiltzen dutenak, gauzak asko aldatu egin dira, ez da, eta irakasleok baita ere asko trasladatzen didate, euskararen erabilera asko jaitsi egin dela. Batez ere nerabeen artean zergatik zen eta erabiltzen dituzten komunikabideak ikusten dutena, lehen igual, adibidez, marrazki bizidunak ni betidanik euskaraz ikusi egin ditut, baina orain ikusten dituzten, ez da, daukaten edukia bereziki edo ingeles edo gaztelaniaz ikusten dute. Eta gero nola erabiltzen duten, zein hizkuntza erabiltzen duten, alik eta bagaude, ez da, herri bat, ez da, euskalduna dena, ni nabaritu egin dut, nola, ostras, erdaraz entzuten dut. Nabaritzen da, eta asko nabaritzen, eta ni baita ere egia da ikusita, ez da, azkenengo urteak zemotatako perfilak etortzen direnak, adibidez euskara, ikastera, perfila asko aldatu egin da, eta nik klasean bakarrik hitz egiten dute euskeraz nirekin. Haien artean gaztelania erabiltzen dute. Bai, ez da esaten duzun ere ez, indarreak momentu batean leku batera bideratzen ditugu, eta baina ez dugu lortzen betikotzea jarrera hori, eta ez, despistatzen garen momentuan, edo nolabait esatearren ez maldu egiten da, eta gero justu ez, gai honekin lotuta ere ez bada brebeta euskaraz egitearen kontu hori ez, badirudi lortu egin dela, Frantziar gobernuak erantzun bat ematea, ahalbidetzen du brebeta euskaraz egitea, baina 2017an esaterako egin altzen, ez? Orduan, lorpenak badaude gai hauetan, baina ez dakigu, ia benetan, ez dakit, 2 urte barru, oraindik ere brebeta euskaraz egin alko den. Hemen arazo handi badago gai honetara hurbiltzen garenean, ez da, eta da, hainbat mezu jasotzen dugula, oso interesatua gainera, gu nolabait esan euskaldunok kulpabilizatuz bezala egoeraz, ez duzu euskaraz egiten, ez da erabiltzen, gure errua bailitzan, ez da. Hau guztiz ukatu behar da, eta ukatu behar dugu. Begira, orain mobilizazioa deitzen zutenean, Gazte Euskaltzaleen sare honek, lehenengo osnarketa bat egiten zuen oso interesgarria, lehenengo goeta bat esaten zuten. Begira, teoriaz gu ginen euskaraz bizi ahal izango genuen lehenengo belaunaldia hori esaten ziguten hori zen promesa, da ikusten ari gara kontrakoa. Hemen ez dela posible euskaraz bizitzea zergatik. Hizkuntza politika hori dagoelako, hizkuntza politika hori oinarri dauka falsifikazio ikaragarri bat, elebitasuna deitzen dira. Hori hemen, iparraldean ez da hori aipatu ere ez da elebitasuna. Elebitasuna gezur handi bada. Hemen ez dago hizkuntza bi parean euskara eta gaztelera adibidez, edo frantsesa eta euskara parean jartzen dituena araurik. Kontrara, hemen hizkuntza derrigorrezko bakarra gaztelera da. Hemen, Euskal Herrian. Tokirik aurreratuenean gaztelera da derrigorrezko bakarra. Gero, basoaz komunikabitera, inkluso euskal komunikabide publikoetara, EITB, jaro, euskara daukan presentzia gaztelerari ematen zaiona, eta inkluso inglesari ematen ari zaiona, bueno, ez da parekoa inundik inura. Orduan, gezur handi baten menpe bizi gara. Eta gezur hori da, gezur ofiziala, eta arautua. Beraz, azgaitezen hortik hori aldatu behar da. Euskara izan behar da, nik uste, populazio guztiak ezagutzen duen hizkuntza Euskal Herri osoan, da horretarako bitarmetz hori bihur daiteke egia euskaraz bizializatea. Hemen ezinezkoa da. Eta beste guztia da propaganda. Orain bihar perentzan titularretan agertuko da. Euskara Gipuzkoan gorantzadoa, ez da egia, hori da arazoa, ez da egia. Eta ezin da bizi, Gipuzkoan lurralderik euskaldunen Euskal Herri osoan, ez da posible bizitze euskaraz gaur egun. Orduan, hortik hasi behar da, aldaketa sakon bat behar da, eta zentzu horretan. Gazteek esaten dute, Euskal Herrian euskaraz, iparraldean orain ospatzen ari dira, ikusi dut gainera, badute arrazoi bat ospatzeko zehazkan, ez da, hau gure garaipen izan da, bai, baina garaipen hori, hau esan behar da, zintzotasunez, oso mugatua da, oso pobrea da, esaten du, brebeta eta basoa, zuk lehen esan duzun bezala, 2017 arte, basoan bertan ere euskara erabilde ziteken arlo batzutan, da brebeta arlo guztietan atzeraka egin du horrek. Eta behar izan da, kriston mobilizazioa, brebeta berriro euskaraz jartzeko
hainbat arlotan, arlo zientifiko importanteetan, baina basoa zer, ez dago ezer euskaraz basoan gaur egun. Bietatik garrantzitsuena ez dakit jendeak hau ezagutzen duen, basoa da garrantzitsuena. Brebetak ez du horrenbesteko garrantzirik. Ez baduzu gainditzen ere zu aurrera zoaz, pasatzen zara, bigarren hezkuntzatik batzilerrera lizioetara. Pasatzen zara, baina basoa lizeo amaitzean egiten denean, 18 urte gutxi gora bera, horrek ematen dizu basoa unibertsitatera, goi mailako hezkuntzara, da hor bai garrantzia handia dauka horrek, hor ez da ezer euskaraz egiterik, lehen bazen zerbait, orain ezer ez. Ordan, hori da errealitatea. Lurralde batean non inon ez den ofiziala, ez da koofiziala ere euskara. Hori da egoera, ez dezagun tramparik egin, da guk ez dezagun sinistu trampa hori eta autoinkulpazioa egin gainera, ze errua ez da gurea, guk nahi dugu euskaraz bizi eta medioa jartzen ditugu, personalak, baina ez digute posible egiten hori. Esaten diat hemen utzi behar dugula solasaldia bera, eskerrik asko joi, gaur gurean izatearren. Eta urrengo arte, eta orain gu jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik, eta gure bideoklip berria EH distopikala aurkeztean aturkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan.